Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi, goazen azaroaren 26ko saioarekin. 15 egun pasa dira Patxi Urrutia gurekin egon zenetik, kolaboratzailea da eta 15 egunero dator gaurkotasuna komentatzera. Gaur horietako egun bat izango da, hortaz gero ikusiko dugu magazinaren bigarren zati horretan zer daukan esateko. Eta jarraian asteburu honetan eman den ekitaldi baten inguruko elkarrizketa bat eskainiko dizuegu. Azaroaren 24an larunbatarekin, Erreniegako hilobien memorialaren lehendabiziko urteurrena izan zen eta hori dela eta omenaldia egin zuten mendian. Orain dela 80 urte irekitako gaia edo zauria izan arren, badakizue oraindik irekita dagoela, bai gaia eta baita zauria ere, eta asko dagoela egiteke. Gauza asko orduan gaur has gaitezen. Ea zenolako efemerideak ditugun gaur. Hasteko 1787ra joango gara. Urte horretan gaur bezalako egun batetan, Kuba eta Puerto Rico herrialdeek autonomia lortu zuten. 40 hamarkada geroago bestalde, 1952an, Casablanca pelikula estatubatuarra estreinatu egin zen. Michael Curtizek zuzenduta, Humphrey Bogart eta Ingrid Bergman paper protagonistetan zituen obrak edo pelikula honek eta film honenaren Oscar saria irabazi zuen. Goazen azaroaren 26ko titularrekin. Iruñeko udalak proiektu enpresarial berriak garatzeko espazio berri bat ireki du Bartolome de Garrantza kalean. Cowork du izena eta ekintzailentzako izango da. 6 lantoki prest daude dagoeneko. Indarkeria sexistari kitxo lemapean milaka emakume bildu ziren atzo Iruñean. Azaroaren 23an Euskaraldia ekimena hasi zen Euskara espazio berrietara zabaltzeko 11 eguneko esperimentu bat burutzeko helburuarekin. Abenduaren 3 arte, milaka euskaldunek inoiz antolatu den euskararen inguruko saiakuntza handienean parte hartuko dute. Ega ziurtagiria lortzeko matrikula epea zabalik da. Azterketa egin nahi dutenek abenduaren 20 arte inskribatzeko aukera dute. Eskubide sozialen departamentuak Bizi Berri Navarra Rehabilita sariak Nafarroan etxebizitzak birgaitzeko egindako lan onenei banatu dizkie. Aldeko 72ko botoekin Zizur Nagusiko herritarrek herriko jaietan bigantzak nahi dituztela erabaki dute. Birpasatu ditzagun azaroaren 26ko egunkarietako azalak eta Euskal Herria Erratiko webgunea. Diario de Navarran titular hau nabarmendu dute. Europak Erresuma Batuarekin izango duen dibortzioa baieztatzen du eta Britaniarrak hura berreonesteko estutzen ditu. Azaleko argazkian Rosalen musikaria tuteran ikusi daiteke. Atzoko irudia da nazioarteko emakumezkoen kontrako indarkeriaren kontrako ere egunekoa. Izenburu hau ipini dute. Rosalenek indarkeria matxistaren kontra abestu zuen tutera. Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian hurrengoa ipini dute. Aldaketaren legislaturan inbertsio sozialak gastuaren areagotzearen 70% suposatzen du. Atzo sute bat izan zen Txantrean eta azaleko irudiak aterarazitako bizilagunak erakusten ditu. Eraikinetik, alegia.
Azpian titular hau dago. Txantreako 83 urteko bizilagun bat zendu da bere etxebizitzan gertatutako sute baten ondorioz. Nafarroatik Euskal Herria mailara gara egunkariaren bitartez. Lerroburu nagusiak hurrengoa dio. Europar Batasunak Brexiti buruzko akordioa ixten du Londreseri abisu bat eginez. Beherago azaleko argazkian emakumeen kontrako indarkeriarekin amaitzeko egunaren karietara atzo emandako mobilizazio bat ikusi daiteke. Izenburu honek laguntzen du irudia. Euskal Herriko kaleak morez indarkeria matxistaren kontra. Eta egunkarietatik irratira edo eremu digitalera pasako gara Euskal Herria irratiko webgunearen bidez. Lehendabiziko edukiak hurrengoa dio. Kitxo esan diote indarkeria matxistari, ere atzoko jardunaldiari erreferentzia ginez. Eta alboan beste bi albiste. Erreniega mendiak fosilatutako 93 herritarren memoria bizi mantentzen du. Honi buruzko elkarrizketa ere eskainiko dizuegu guk gero. Eta horren azpian herriko festetan bigantzak nahi dituztela esan dute oraingoan Zizur Nagusiko herritarrek. Goazen agendarekin. Otsailaren 24 arte Iruñako Zitadelako arma aretoan, ez beti da ez edo no es no erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian, feminismoaren inguruko mahai inguru bat. Literatura, feminismoa eta beste gauza batzuei buruzko elkarrizketa izenburupean doakoa izango da. Ordu bat geroago gaur arratsaldeko 8etan Nafarroako Filmotekan, Hendaiako film laburren jaialdiaren baitan film laburren proiekzioa burutuko da. Sarrerak euro bat balio du. Amaitzeko bihar arratsaldeko 6etan umeek ekintza bat izango dute San Pedroko liburutegian. Ipuin kontalaria euskarazko ipuin kontalari saio bat gauzatuko da ipuinaren ordua izenburupean. Sarrera librea. Zero estalita egongo da eta euria maiz egingo du. Goizetik aurrera mendebal ipar mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, bolada oso gogorrekin batzutan. Temperatura maximak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Asteartean egunaren hasieran lainotsu egongo da eta euria egingo du. Goiza aintzinera joan ala atertzera egingo du eta arratsaldean zerua tarteka lainotsu egongo da. Erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Hego haizea nagusi. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maximoak nahiko igoko dira. Iruñ herriko berrien txanda. Az gaitezen Barainain herriarekin. Abenduaren batetik aintzin edo batetik aurrera, aldi baterako aparkatzen murriztuko eremuaren txartelak eskuratu ahalko dira. Dokumentuak, txartelak 2019 urte osoan berritu edota sortuak diren momentu horretatik hasita indarrean egongo dira. Hala ere, 2018 urtekoei dagokienez, 2019ko urtarrilaren 31 arte balio egingo dute. Informazio eta jarraibide guztiak udalaren webgunean, Barainain udalaren webgunean aurkitu ditzazkezue. Amaitzeko Barainainekin, udalak herriko ikastetxeetan 2018-2019 ikasturtean kanpoko jarduerak edo ekintzak egiteko diru laguntzen deialdi publikoa egin du. Xehetasunak aurrekoan bezalaxe udalaren webgunean. Iruñeko albisteekin amaituko ditugu Iruñ herriko berri hauek. Iruñeak norbait eraso sexista jasaten ari dela salatzeko mugikorra piztu beharrik ez duen gailu bat abian jarriko du.
Botoi bat izango da, botoi bat sakatu beharko dena, AgriStop, EraStop aplikaziora lotuta egongo dena gainera. Eta honek horrelako babes sistema bat ipintzeak, alegia estatu mailan aitzindari bihurtuko du Nafar hiriburua, Iruña. Urtarrilean funtzionatzen hasiko da aipatutako gailu hau, eta emakumeek telefonoa beraiekin eraman beharko dute eta aplikazioa deskargatuta izan. Hori bai, esan bezala, botoia bi aldiz sakatu beharko dute besterik ez, mugikorra edo telefonoa hartu gabe. Albiste gehiago Iruñean. Iruñeak Hemingway berreskuratzen zikloaren 3. edizioa ospatuko du aurten. Ernest Hemingwayren izartegia Iruñea argitutako izarrak izenburupean, idazle eta kazetari honek utzitako arrastroa ikertuko du azaroaren 30-tik abenduaren 16-ra arte. Proiekzio, bisita gidatu eta erakusketa baten bitartez beste ekintzen artean. Honetaz gain, abenduan Iruñeko udalak hiri txirrindularitzaren inguruko 3 lantegi edo tailer eskainiko ditu bizikleta bera, ibilbide seguruak eta baita mugikortasun elementuak ere ezagutzeko. Izen ematepea irekita dagoeneko abenduaren 11 arte eta 010 edota 948-420-100 telefono zenbakiaren bitartez gauzatu daiteke izen emate hori. Kondestable Jauregiak bestalde Araba sarea ikustezin emakumeak elkartasuna eta espioitza izenburua duen erakusketa ibiltaria ireki egin du. Asteburu honetan inauguratu egin zuen eta erresistentzia frankistan emakumezkoaren papera nabarmentzen duen erakusketa da. Abenduaren 16-ra arte ikusgai egongo da.